Euskara jendia, gure hizkuntzaren historia, gure historiaren hizkuntza. Xamar da egilea, egile honek lehenagotikan ere baditu, eginak eta argitara emanak beste lan batzuk, hoiei buruz erreferentzia Jose Angel Irigaraik. Lehendik ere, bere baitara bildurik gauzka, horipean duela 14 urte jadanik argitaratu baitzen, eta bakizu horipean erreferente gisako liburu bilakatu dela, Euskal Herrian bakarrik ez. Aurte minten, beste hizkuntzetan, aurte minten batzuk, beste erdaraz, espainolez, aspaldizko ere eman baitzen, baina aurte minten eman baitugu, baita ere berriz ere berritua espainolez, baina frantsesez eta inglesez, eta beraz beste zenbait hizkuntzen munduetan ere ezagutarazi izan da horipean isurtzen diren jakintzak. Gero duela 5 urte beste liburu bat ere unen tankerakoa orekan, hizkuntzari eskaina, eta nik aipatu nahi nuke maleruzki ez dela merezi duen eta behar lukeen bezain bat zabaldu, euskaltegietan, hizkuntzaren inguruko elkartetan, gune horietan, zen eta manera hortan bildurik divulgazio mailan hizkuntzaren inguruko soziolinguistika dela eta hizkuntzaren bilakaera ez baita olako libururik, eta zinez liburu gogoangarria, referentziala ere izateko bokazio baino gehiago doaia ere badu, tala ere ez dut uste zabaldu denik merezi lukeen gizan. Eta hoai gutxi baldin bazen euskara jendea. Euskara jendea ere berak usaiako duen manera hortan, izigarriko era atseginean, marrazkiz, irudiz, eta portretaz, argazkiz, eta halako laukiz, eta osatutako liburu bat, urteak eman behar izan ditu, liburu hau egiteko, beti ere ekimen, munta handiko ekimenak dire hauek, eskatzen dutelako egilearen aldetik datu bilketa ikaragarri bat, lanari lotzea, gogotik eta buru belarri, eta gero hori dena plantan emaitea, eta maketatzea, diseinatzea, eta bar. Eta egia erran, olako ekimenak ez dire pribatuki bideratzen ahal, baldin eta gieletik, ez bada norbait hori laguntzen duenik, eta normalian elkargo, elkarteak eta izaten dire, erakundeak ere, kasu honetan, erran behar dugu pribatuki, alde batetik Pamiel Argitaletxea, baina bestetik, Gibelean, zenbagara elkartea, Bilboko zenbagara elkartea ibilki dela, aspaldizko xamarrek egiten dituen gauzen aldeko apostua egina duelakoz, eta orduan, babestu dutelakoz, eta beste lanbidetatik atera eta gauz horietara murgildu arazi, xamar, eta olako emaitzak eman ditza. Izan ere, eginkizun garrantzizkoa betetzeko ezaugarriak aurkitu dizkio euskara jendia lanari Jose Angel Irigaraik. Erreferentzial bezinez, erreferentziala eta mugarri bat, zedarri bat eta plantatzen duela euskararen historian, euskararen ibilbidean, gure historia euskararen bitartez eta euskararen historia horrek batera iztunena eta iztungoarena azaltzen baitu historia, baina hizkuntzaren ikuspegitik, eskutik eta hizkuntzaren baitan murgilduta. Era lehen errandu da bezala ezinago atseginean, oso lan ikaragarria ematen du gauza denak jakina direla, baina irakurtzen hasten zarelaik ohartzen zara zenbat datu, zenbat gauza dauden jakin edo pasatzen direnak edo antziak edo berak han eta hemen arakatuz bilduak. Matxini Irigoyenek aintzin solazan erraten den bezala, gainera manera berezi batez alegia deusez, deus eginen ez falu bezala. Euskara jendia egiteko lanen finanziatzaile izan da zenbat gera elkartea Bilbokoa, horren ordezkari Xabier Monasterio. Bilboko zenbat gera elkartean pozarrean azaltzen gara jendaurreko aurkezpen honetara, Xamarren liburu berriaren argitalpena ospatzera. Eta ongi diogu, bai, zenbat gera elkartean ospatu egiten baititugu Xamarren liburu berriak, jakinik bere orrialdetan beti aurkituko dugula makina bat funt, argudio eta orientabide 21. Mende korapilatzu honetan euskaldun irauteko. Gauzak diren bezala esateko, zenbalgara elkarteak osoki egiten du bere Xamarren hildoa. Aspaldizko da bera zenbalgara elkartean lagun eta lankide daukagula,
Eta badakigu, ondo jakin ere, nolako seriotasunez eta sakontasunez heltzen dien beti euskal izatearen inguruko kontuei. Eta bere ekarpenak aintzat hartzen ditugu beti, gogoeta eta azterketa luzeen ondorio direla, eta ezinbestekoak ditugula iritzirik. Zorigaitzez, zoritxarrez, gure herri agintariak ez bide dira iritzi berekoak, eta gehienetan azalkeria utzaletan xahutzen dituzte denon zozak, honelako lan mamitsuetan inbertitu beharrean. Xamarrek eta gainerako pentsalari eta ikertzaileek jai daukate halakoekin. Ez dio axola, hala ere. Zenbait euskaldunek badakigu, honelako lanak loreak ura bezain beharrezkoak ditugula eta kosta ala kosta nola edo hala aurrera ateratzen saiatzen dira. Kasu honetan, Bilboko Zenbalgara elkarteari egokitu zaio Xamarren ikerlan hau plazaratzen laguntzea, eta atsegin eta sinesmen osoz jarri ditugun diru apurroiek, izerdi handiz lorturiko diru apurroiek proiektu honen alde. Matxin Irigoyen gadaztarrak egin dio liburuari aintzin solasa, eta berak esan digo ze lezio ze irakaspen hartu duen liburu honetan. Liburu honen lehen erakaspen bat, gu gira euskara. Euskara ez da gutari kanpoko gauza bat, eta gehien bat pentsatzen dut gure azken urteetako, ez du, urte bizi naizela, baina mundu modernoak mentaz euskara gutari kanporatu duela, zapalkuntzaren bidez, bai, balin bat, baina ere pentsamenduaren bidez, orain kultura ere gutari kanpoko zerbait da, kontsumitzen den zerbait da, badia fenomeno kontsumismo eta hori guztiek egiten dute, nonbait gauzak gutari kanpo bizila balire bezala direla eta kontsumitu behar direla. Eta liburu honen merituetari bat hori da ere, nola gu giren gauza hori, euskara deitzen den gauza hori. Euskara jendea, sinplea da, bi hitzek egiten duten bezala. Euskalduna den barnean diren bi hitz horiek. Eta nik aintzin solasa hastean hartu nituen Xabier Leteren eta San Simon eta San Judaren hitz horiek, hasti sinpleak, eta umoretsuak, ez dugu zaldirik, ez gera zaldunak, ez dugu abererik, ez gera aberatsak, euskara guk dugu, gu gera euskaldunak, eta hori da, sinplea da. Ez du azalpen beharrik euskara jendea gira. Eta ezagitzen dago zenbaitzu ari diren 2 kiloko liburu batzuen egiten horren esplikatzeko, oso sinplea da. Eta gehienetan, jada egara dut, eta egaitu dut ere, ni nardatzen naute, frogatu beharra euskaldunak garela, eta gainerat aspaldikoak garela, eta heldu girela neolitikotik edo lehenagotik ere, eta beraz bagarela. Eta pixka bat lehen nola egan dut, lehen sendimendua hori dut dauzkatelari kolako liburu ederrak, euskararen izaiteari buruz, edo Euskal Herria lepegi bat, eta badira, milaka ateratzen dira uda horoz, frantzesez eta pentsatzezakit espainolez, baina eta euskaraz ere, agazti gehiago euskara baino, baina badira holakoak hainitz agertzen direnak, eta nonbait bagarela, eta ikusten ditut hainitz herrikide, euskaldun, eta pixka bat hor, beren izaitea aurkitu behar balute bezala, mirailean, barnean daukaten edo hilik edo hiltzen ari zaien hori, mirailean, ispiluan aurkitu behar balutu bezala. Eta egilea, Xamar, ahetza bera, eta liburu honi buruz oindikan ere, zerbait esateko, bado, naiz gehiena jakina, horrietan, liburuaren horrietan topaliteken. Gaur egungo sistemek eramaten gaituzte pentsatzera hizkuntza gutarik at den zerbait dela. Zenbait kasutan bakarrik hori, normalizatuta dauden estatutan ez da hori gertatzen. Gugandik at den zerbait izanik alda daiteke. Alda dezakegu. Hori da trampa. Hori da trampa. Eta hori erakutsi nahi zen tituluan hori bezain simple dela gu euskalduna dela euskara jendea. Euskarari buruz ari gara azken hontan gero eta nabarmenagoa da, alegia denbora libreko zerbait baliz bezala. Gaur berean egunkarian heldu da, nola euskalgintzak eskatzen du irikia omen dagoen prozesu berri hontan euskarak ere baduela tokia.
ongi da, baina oso sintoma kezkagarria da, Euskal Gintzak hori eskatu behar balen badu. Alegia, dirudi gure eguneroko kezketatik kanpo dagoen zerbait dela, eskian ibili beharra dela zergaren edo errebindikatzeko gutartean. Orduan hortik heldu da tituloa eta hori da erakutsi nahi zena, Mezu eta ideia garrantzizkoena zein den gogoratu eta gero liburuaren antolaketa nola egituratua dagoen horixe deskribituko digu Xamarrek. Euskararen bidez gure historia erakutsi edo gure jendearen historiaren bidez Euskararena ezin dira bereizi, gauza bera dira. Euskara salbatu nahi amaldi magabiltza, ez da hori, Euskara salbatuta dago. Gramatika batek eta hiztegi batek salbatu bat dute Euskara. Hemen jende arazoa da, gizarte arazoa da. Eta hori nabarmendu nahi nuen. Orduan hori ahalik eta hobekien esplikatu nahian, hildo desberdinak paraleloki eraman nahi nituen. Horrek zituen zailtasun guztiekin diseinatzeko garaian. Lehenengo hildoa da, biztan da gertakizun historikoena, kontatu behar da noiz sortu zen nekazaritza edo erromatarrak noiz etorri ziren edo halako gerra noiz gertatu zen. Hori gertakizunen hildoa da, baina hildo horrek ondorioak zituen biztanda eragina egiten zuten hizkuntzan bertan berean edo hizkuntzaren estatusean edo hiztun komunitatearen egoeran. Elebitasuna, diglosia, hizkuntzaren geografia historikoan edo toponimian. Hori erakutsi nahi nuen ere. Eta hori paraleloki zijoan bigarren hildoa zen. Hirugarren hildo interesgarria itzen zitzaiana zen, etzen guk bakarrik kontatzea edo neronek bakarrik kontatzea zeraginik adibide gisa Ilunberrin 17. mendean euskara egiten zela. Konta dezatela berek, alegia Ilunberriko batek, 17. mendean bizi zen Ilunberriko batek, hori kontatua zuen. Beraz, ekar dezagun bere ahotsa, erakuts dezagun bere lekukotasuna eta suma dezagun bere esne txarra ari delarik deklaratzen, baina zerretatzen da hemen nork jartzen du dudan Ilunberriko hizkuntza zein den. Hori importantea ditzen zitzaidan. Eta horregatik hirugarren hildo hori lekukoak mintzo zen pixka bat, garaian garaiko protagonistek edo garaiko egoera pairatu zutenek konta zezatela pairatutakoa. Hori bilduta dago, ez da publiko zabalarengan iritsi, baina lekukotasun horiek lehenengo hildoa berazten zutelakoan nengoen. Laugarren hildoa idatziak dire edo garaian garaiko idazlek kontatutakoa, esplikatutakoa, adierazitakoa, eta hoien ere dena ez, baina printzo batzuk ematen altziren hor, printzo batzuk, mostra batzuk ematen altziren. Erakusten zutelako ere egoera nolakoa zen, aipatutako guztiak. Eta bukatzeko hau ja nire zea bat zen, nire kapritxo bat, garaian garaiko bisitariek gutaz kontatutakoak ere garrantzia ere bazuela edo bederen adierazgarriak zirela lekukotasun horiek pentsatu nuen, ez? Askotan oso bitxia direlakoz. Bortz hildo horiek txirikordatuz aurrera eman dut, aintzina eman dut kontakizuna, ahalik eta ederren. Euskara jendea liburu honen bi edizio molde egin ditu Pamielak, azala, gogorra, izan ala ez, bai ala ez horixe da diferentzia, betire, €30 inguruko prezioa du liburu dendetan, Xamarren liburu berri honek.